Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 5:41 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den, lauterdiko B serie txapelketako ligaxkako lehen jardunaldiaren pronostikoa eta analisia egingo ditugu. Gogoratuko dugu lehengo astean hasi zela txapelketa, kasu honetan final zortzirenetatik bertan Senarrek, Eskirozek, Espositok eta Larrazabalek eskuratu zuten ligaxkan sartzeko sailkapena eta honen bestez aste honetan eurek ere partidak jokatu beharko dituzte. Eta besterik gabe has gaitezen. Lehen partida gaur Egigurenek eta Senarrek jokatuko dute Azkoitian, bainat Senarrek lehengoan partida nahiko erosoa izan zuen, mata oso gaizki aritu zen, Senar berriz eskuinez bizi eta ongi ikusi genuen pilotan, baina gaurkoan beste mota bateko aurkaria izango du kasu honetan, egungo promozioko azpitxapeluna Julen Egiguren, eta partida askoz ere landuagoa eta zailagoa izango da Senarrentzat. Favorito Egiguren aterako da, baina egia da Senarreko eskuinarekin eta min egiten badio, lan egin beharko duela eta tantoa amaitzea ezinbestekoa izango du, zergatik Julen Egigurenek oso pilota gutxi galtzen duelako, defentsa oso ona dauka, eta gero erasoan batez ere naiz eta ez dion behar bada Senarrek bezain besteko abiadura ematen pilotari, bolea zeherki bihurritzen du, eskuinarekin gaiztoa da, dejadak eta hormabikoak eta askotan egiten ditu, eta ikusi beharko da, baina Senarrek erabat defentsan eduki beharko du Egiguren, bestela horre zaila izango du, Egiguren favorito lehen partida honetan esan bezala. Bigarren partida, bihar Agirrek eta Espositok jokatuko dute Sorian, hemen Asier Agirre irtengo da favorito, lehengoan Odei Espositok argiak eta itzalak izan zituen, eskuinez oso bizi mugitu zuen pilota, oso ongi sakatu zuen, boleaz ere luze eta ongi bihurritu zuen pilota, eta azkenerako De La Fuente baino gehiago izan zen. Espositok behar zuen, alako garaipen bat, uda nahiko mingarria izan du, ez ditu partida asko irabazi, bestalde lauterdian ere lehen urtean kolpe gogor xamarra jasota joan zen, izan ere hor Egigurenen aurka finalerdietan ia partida irabazita zeukanean, azkenerako galdu egin zuen, eta aurten berriz ere hortxe izango da ligaxkan, beste aukera bat izango du, baina biharko aurkari oso gaiztoa da, eta Agirre irtengo da favorito, defensa handiko pilotaria da, eskuinarekin pilotari gaiztoa, lauterdian espezialistetako bat, eta Espositok irabazi nahi badu, argi eta garbi eskuinez bizi mugitu beharko du pilota, bere eskuinari errendimendu handiena atera beharko dio, eta horrez gain tantoak amaitzeko gaitasuna ere izan beharko du. Igandean Eibarren Larrazabalek eta Muruak jokatuko dute, Iker Larrazabalek gogoratuko dugu txapelketa nagusian hasi zuela, Iraitz Zubizarretaren aurka jokatu zuen Amurrioarrak, 22 eta 20 galdu zuen, horren ondorioz lehengo astean final zortzirenetan sartu zen B serie txapelketan, bertan Aldaberi erraz irabazi zion Tolosan 22 eta 9, eta horren ondorioz Muruaren aurka, Ander Muruaren aurka arituko da Eibarko astelena pilotalekuan. Larrazabal irtengo da, favorito, askoz pilotari biziagoa da, oraindik ere Murua ez dugu, txapelketa bakar batean ere ikusi profesionaletan, orain gutxi debutatua da, eta gogoz izango da noski arrasatearra, baina Larrazabalen aurka ez da estreinurako aurkaririk errazena eta erosoena Iker Larrazabal. Muruak, oinetara jokatzen badio eta defensan behartzen badu hor aukerak izan ditzake, baina asko behartu beharko du Larrazabal partida irabazi nahi badio. Eta igandean, Iruñeko Labrit pilotalekuan Bakaikoa eta Eskiroz arituko dira nor baino nor gehiago, Josu Eskirozek lehengoan egia da, Alberdi gaizki aritu zen Alberdi baten aurka irabazi zuela, baina oso sentsazio onak utzi zituen, sakean batez ere asko sakatu zuen, gero
piloteoan oinetara jokatzeko eta ahalmen handia erakutsi zuen, baina aurrean pilotari gogor bat eta buru gogorra batez ere esango nuke Joanes Bakaikoa, oso zaila da honi tantoa sartzea, asko ikeragarri jokatzen du Joanes Bakaikoak, eta ez da erraza izango. Josu Eskirozentzat Bakaikoa irtengo da favorito, baina Bakaikoak ere lana egin eta bere bertsiorik onena eman beharko du Eskirozi irabazi nahi badio. Hauxe beraz, asteburu honetako eskaintza, geunoski analisiak hemen kirolunean egingo ditugu, hauxe izan da esan beharrekoa, aurrengoan gehiago izango duzu, bitatzen izan agur.